Gaurko gonbidatuaren lanean badago ari ikustezin bat, jantzi oro nortasun propioz josten duena. Bere portfolioak eskontzetako soineko pertsonalizatuak jasotzen ditu, baita influencerren look bereziak eta alfombra gorriko glamurra ere. Josten duen pieza bakoitzaren sinadurak badu zerbait bereziki atsegina. Funtzionaltasuna eta estetika modu naturalean uztartzeko gaitasuna. Baina bere lana ez da berak jorratutako eunetan bakarrik geratzen. Modaren atzean dagoena ere partekatzen baitu bere akademiaren bidez. Etorkizuneko sortzailei tresnak eskainiz, eta berak sarri dioen bezala, ametsak josten lagunduz. Benetako luxua da sormenarekin istorioak janzten dituen profesional hau gurean izatea. Ongi etorri, Amaia Alves Garitano. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360. Ongi etorri, Amaia. Esker. Bueno, eta zautzen ez gaitzundako, esango dugu, aiza garela. Hori da. Zu daukotzu, arrazoietako bat ni hemen egotiana gaur, eta modan inguruan hitz egiteana, eta modan sartu innazen arrazoietako bat, zuzara, así que niretako hau oso saio berezia da. Bueno, esangot bixon artean, neube modan naube, zure laguntza edo apoioagatik izan da, así que... Bai, bueno, hor bata bestia hor gauz. Hori da, hasiko gare, hasieratik. Bai. Nola piztu jatzun jakimin hori? Jo, esango neuke, bueno, zupe ikusi dozu, bi amonak josten zauien, eta bueno, jostorratzak eta makina gaina akordoko zarea mama felizakin makina atera berzan bakoitzien ze itxen gauen, han makina horrek pixaketan dauela, eta neuretako jolasa zana uste dute momentu hartan, igual ditxarra itxen zauen egunetan, amaman onduen egotia eta berai begira egotia, uste dut horrek piztu zauelain baten, baina egixe dabe bai txikitatik be igual egon aldala zerbait, marrasteko orduan edo sortzeko orduan beti eukidotela apurtxo bat hor. Da gero, poliki pizten joan zanen erabezaruan eta hortik hasiko zala, nik uste dut. Bai, nik uste azkenian gauza batek igual piztu itxentzu zerbait, baina atzeti beba igual zoze dago, atentzina ematen zu zeo zerrek, edo janzkerak, edo koloriak, edo bai, zurekin ados nao. Bai. Eta bueno, zu berez, esan geike, eskontzetara begira jarri zarela buru belarri eta eskongaiak diela batez be, zuk lantzen dituzun jantzi motak. Bai, hori da. Zelan lantzen dozu eskongaietako soinekoak, zein da zure laneko prozesua? Egixe dabe, normalian orokorki baukozu apurtxo bat estrukturauta lan metodologia edo, modu baten esateko, baina gero bezero bakoitzak bebai beharrez berdinak aukitzen dituela, eta horrek bebai bideratzen zaitxu modu baten edo beste baten erabakixak hartzera eta lan itxera bebai, lan motak bebai beharrez berdinak auki aldauelako. Baina normalien... Neurrira itxen dozu. Itxen dozu neurrira, eta hori da, bai dala, gauza bada jantzia neurrira itxia, baina zu gainera hori da. Prozesua bebai azkenian neurrira azkenian pieza bakarra dien moduan, uste dut bebai prozesua bakarra dela norberakin bebai, Eta esango neuke dala, azkenian eleleuko itzordo beti zaten da inungo kompromesuarik, eurak ezauketako, ikusteko ze gogo edo ze ospakizun mota daukien buruen, eta hortik aurrera iazten gara elkarlanien. Bosetuak landu, oialak topau, zerbait berezia edo, adibidez ez dakite bordaturen bat edo plisaturen bat o zerbait topatu behar bada, probak itxen azten gara bebai, Bosetuetan lantzen dugu, eta poliki proposamena edo diseinua izten goiaz. Eta horren arabera, aztenaz, patroiak lantzen, prototipo edo tuale bat lantzen dugu, azkenian benetako oialak hasieratik ez erabiltzeko, baizik eta ikusteko formak eta ondo joango diesen, eta gero proen arabera joaten gara lantzen eta bukatzen soineko edo prenda hori. Nik bai ikusi dotelako, aterako tona, ze uste dodala superpolita zure lana konpentsatzen dau guztiz, ikusten dozunean
pertsonen aurpegia. Bai. Osea, niri, eske, impactau inzuzten leleoko aldiz, ikusi nabanean pertsona baten aurpegia, zelan zauan, zaukon, osea, aurpegi horrek, asaltzen zauen emozio pila bat. Zauen sorpresakin, baina bebai zauen emozionauta, zauen pozik, eta esan nahan, eske honek ja konpentsatzen dau zure lan guztia. Ze jende atzko esaten dau, eskongaiekin lan ikia oso zaila dala, eta egia da. Ze igual presio asko dau, o dana dalakua, baina ikusi neban behin, aurpegi bat, eta hortik aurrera ja, hasi nintzen fijetan, eta esan nahan, ze polita honek konpentsatzen daudana. Bai, egizia esan prozesu bakoitza dain ezberdina pertsona bakoitza, eurekin itxen dozun harremana oso estua izeten da, oso gertukua, ordu asko pasatzen dozu eurekin. Claro. Orduen, egunian bertan, aukitzen dutenian privilegio hori ez, jasteko aukera hori, eta eurengana joen, eta eurak ikusi egunian bertan zeskertuta dauzen, edo leleoko aldiz bere familiarren bateko lagun batek ikusten dotzanean, eta horren, parekoik ez dago egizia esan, bai, oso politxe da. Nietako, bai. Eta zein da zure ustez Amaia Alves sigilua edo ukitua salatzen dauen elementua? Zerrek definitzen dau zure lana? Ez dakit jakengo neuke esaten. Neuke esatia igual zai hau eitzen jat, beste norbaitek esatia kanpotik, igual errexago izan leike. Normalian esaten daue toke desberdin bat egoten dala, izan aldala kolore kontrasteagatik, zuri beltza izaten dala neure, ikusten moruen neure tanden perfektu askotan, edo, izan leike toke zerbait, rokeru haua edo ez, baina diferentzetzen hauena, ez neuke jakingo esaten igual zer, baina ez dakit, igual zuk bai. Nik bai, nik kanpotik bai. Gainera bai, ni friki banaz, baina niretako detaileak salatzen zaitxue, eta detaile horrek, zuk esan dozuna, kontraste hori bai da, die detaile disruptiboak, baina dotorezia zinda. Eta hori ez da errexat itia. Hori lortzia ez da errexat, bai, benetan, die detaile hori disruptiboa, baina elegantziaz. Osea, eta hori, bai, zaila da topatzia niregatik, holan salatzen da, ikuste dutenian, edo, oso amaia da. Oso amaia da, eta azkenian hori daukolako, bai. Eta zuri, pasau jatzu, sekula pentsau, honek funtzionauko dau, eta gero ez dutzula emoten emaitzik, edo aldenantziz, esatia, ez dakit, pasa hauin gotoneaz, eta gero, derrepente, izugarrizko jartzuna, eta feedback oso ona jasotzia, pieza baten gaitik, edo bilduma baten gaitik. Egixe da, diferentia dela sortzen dutenian pertsona edo bezero baten dako, edo sortzen dutenian nire kontu. Ez dauko zer ikusirik, eta usteot, ez dutela sortzen, igual, helburu batekin edo funtzionoko dauen edo ez. Baina bai pasau izan jat, sortzia, eta gero, Kaietana Guillen Cuervokin paso jaten zinemaldian adibidez, ez? Ez nagoen espero, sekula, ez nagoen esperoko, Kaietana gustoko jako lasoineko hori, eta gureko zau lasoineko hori jantzi gala presentatzeko, eta niretako izen zan, nik sari bat jasoko banaen bezala, osea, hori bai planteadot askotan, ez? Prozesura bueltau, ez? Soineko inda dauenian, inda dau. Baina, bueltatzeza prozesura, nondik hasi nintzen sortzen soineko hori, eta berez hasi nintzen, kristaletatik eta manikian gainean jolasian, eta gero, emaitza hori izan zen, eta nun amaitu dauen soinekoak, edo neuretako zelako garrantzia edo zelako impactu auki dauen izen da, ostras, ez? Bai, oso polita zan, Zan oso polita. Arreko da izokon hori. Eta igual, ez da izan niretako pieza bat, esan dutena, gonaz honekin, ez dakizen bat ordu, teknikoki, igual ez nazegon berorrea zorra ez dakitzen badenpora, baina bai egie da, sortu nebala ez, gozamenetik, eta gero ikusten dozula feedback hori ez, da beste pieza batzukin bepasau jat, baina honekin igual izan leike, eukin hauen holan potentiena. Igual,
hor daue gakua, gozamenetik sortu, eta horrek azkenian emoten dauen emaitzak nota hoiten da. Zehose oso forzauta doianean, gero hori forzauta doie, bai, hori nota hoiten da. Eta influencerrekin lanian jartzen zarenean, edo igual beste proiektu bat, eskatzen dotzuela, bastakite imaginau pelikula bat, edo produkzio baterako, ikusten dauela, zure estiloak, zure estilodun soinekoren batek edo mono batek edo, balixoloik dauela. Zelan iten dozu lan hor, zer guztetan jatzu gehiago? Adibidez, ze batzutan ez daukotzu askatasuna hor ja bastante akotauta dau. Zelan iten dozu lan olako kasutan? Egoera ezberdinak aukidot egoerak kontaktau daubielan nirekin, gustau jakielako nire soinekoren bat, edo, bueno, aldu jakielako nebre portfolioa edo danadalakoa, eta iguale ja aukeratuta daukielako, ospakizun edo egoera baterako zerbait, baina bai toko jat kontrakora bebai ez, behar dut hemendik eta hilabete baterako zerbait, soineko bat, o piezaren bat, o zerbait. Eta uste dut hor prozesua guztiz ezberdina dala, bai denbora aldetik, ze ez baduzu pertsona zautzen, neuretako behintzen, neuri asko zailtzen duzta lana. Orduen, horre aukitzen dozu handikap ezberdinak, ez? Denbora, danetik. Orduen, oinarte holan, ez dakit, ez neuke jakingo esaten metodologia bat edo metodon bat holan olako kolaborazioetan, baina... Gainera nik hor sartuko nauke bai alfombra horrixak. Ez da pape erresa, eta gaur egun gainera askotan, ez dakit, alfombra gorrietan eskatzen da, efektu bat, wow efektu hori, nahi dugula segundu gutxitan, akaparau begirazun guztiak. Eta gaur egun, ni uste dut dia batzutan pasau iten garela, eta ni sartzen azorre, azkenian nik jantzi behar badot norbaiti, ez dakit, hor aurrelan badau, zelako dan pertsona, zuk esan berri dozuna, eske, ez bauzu zautzen pertsona bat enfundatzia zehozerrekin, ez da bat erresa. Ze hor esentzia galtzen da. Eta zure ustez... Bera eroso sentitzia, bai, ez? Azkenean berak defendatuko dago, bera egon behar da kamaren aurrian, edo danadalakoan egoeran aurrian, eta azkenean espada sentitzen soineko edo prenda horren parte akabo, osea... Baiza, zein da trikimailua, zein da gakua, alfombra gorri batian zehozerrek funtzionatzeko, zure ustez? Ze dau hor? Oinarte ikusi dutena izango zan, eurak hori posi joatia soinean daukienokin. Nire ustez hori, eta eroso, eta nire ustez hori izango zan. Azkenian, uste dut, ardura nahikoa daukielaia, dausen lekuan edo, presentazio bat bada, edo danadalakoa, eta jolin, gehitzia, karga bat, kolia daukot, eta zapaldu ingot, eta estropezu itxen bot, edo igual solta bengo jat, eta zabaltzen bajat eskoti alarri, holako gauzak uste dut, ez dut zila bape laguntzen, orduan, hortan apur bat errestia eta laguntzia... Bai. Dau gauza bat ontxe bai, azken aldixan, saiatzen dabitziela iten, eta guai dau, apurtxo bat, artxiboa dien piezak eta berreskuratzen, hau ja, luxuzko firmetatik eta, baina bai adibidez, honek, Kansek dauko bere protokolua, bastante, askotan egondana, bastante krikitikaua, baina Oskarretan bai dabitzie saiatzen, bultzatzen, mesedez, errepikatzeko eta hartzeko pieza vintage piezak eta bebai historikoak dien piezak mesedez jasteko. Eta niri hori guztetan jaz, azkenian bai ematen zezu kutsu zirkularra. Oso interesgarria da hori. Bai. Eta gero sare sozialetan hasten die danak komentatzen, ateratzen die artxiboko kolekzio gehiago, eta niri guztetan jate mugimendu guzti hori. Oso ondo, aldatu ingo berregistroz. Bat-bateko krisi egoraren bate gogoratuko. Seguro ukiko dituzula 11.000. Bai, etorte jatburura desiente. Danak egisa esan,
Bueno, a ber, desfileren baten erolan bai, eskongaiekin be bai, aukinean bat zurekin. Eske 11.000 egongo die bai, osea, holako krisi egoerak edo anekdotak. Osea, ni eske bai, etortzen da bate, baina... Esango dut, lelena, osea, bueno, dauz mila, esate dututena, osea, eskongaiekin, zikindu diez kotxetik urteten, kotxeko grasakin, osea... dantza itxen, zapaldu dutzie, eta bueno, osea, aukidot danetik, kremaierak, bueno, osea, zer, asalakin eta, osea, barbadidadiak aukidot, baina uste dote kontatzeko moduan, eta gaina bisok hemen egonda, uste dote politxa dala, bai, bergogoratzia, 2011an aukinauen desfile bat, bueno, aukeratu zuztien, Cook & Fashion, akorreko zara. Bai, izan dozunien 2011 esan Cook & Fashion. Claro, eta hor, karo, aztapenetan, osea, hasi berri, lelengoko desfiletakoa, modelua jarri algauen guk, ze, klaro, nik enaukon orduan manikirik lantzeko, eta inauen gainera zure gorputzan gainean, ez dakit, bueno, akordauko za. Eta desfilian bertan, karo, mugitzen zoia zen maixen artean, eta kamarak zoia zen zure atzetik, ze grabatzen zoian. Bale, ontsa badak izan dan anekdota, esken nabien pentsatzen, esken beste daz, bai, egun horretakoak bai. Eta zuk zaukotzun soineko bat, inauen soineko bat, eraldatzen zoiala, gaina zoia zen 3 sala ezberdinetatik pasatzen, eta sala bakoitzian zoia zen prenda eraldatzen. Bai. Eta eraldaketa bat zan kola iztia. Eta kamaria zure atzetik zoian, eta kamaria zure kola gainien. Eta zu, gehatu zinen ataskauta, kortanaz, gaina justo gure maiparien, ze gu bertan gingo zen, afaltzen bitartian. Bai, txoinen, moztu ingo zutor. Holan, hype gehiago generatzen dugu anekdota kontatzen. Jendeak ez dauenak gulertzen, Cook & Fashion da, bueno, dago, ingeles ez. Bai. Itzen dauena, ustartzen dituna moda eta sukaldaritza. Hori sukaldaritza, bai. Itzen dauie, diseinatzaileek proposatzen dauie look bat, eta sukaldariek iten dabiena da maridatu look horretan inspirauta iten dabie eurak platerra. Zuek jartzen dozue? Ez dakit izan zan alrebez, Naz akordatzen, ustot izan zan nazela, barkatuko usta sukaldaritza, baina naz akordatzen berizenakin. Ni ustot izan zan, platerra diseinauta euen, zer menua diseinauta euen, eta bai, diseño horretatik, zuri, azkenian proposatu behar zinun, boseto eta diseño batzuk eta aukeratu izan itzen. Hori da. Aukeratu zuzkoen iruri edolako zerbait. Bai. Zezan diseinatzaile berriak eta Andres Arda. Nuria Sarda etorri zan, hori da. Nuria etorri zala. Eta izan zen, apur bat, zoia zen, marideuta, eta bai, oso politxa izan zen, Miramar Jauregi izan, lekua pasada bat, hori da. Eta hori, kuriosua izan zen. Bai, zuek zazien hortxe jaten. Karo, hori da. Desfilatzen. Eta zuk platerra zaukotzun eskuan gainera, edo ez? Ez. Gero, gero atera zenioten argazkixak. Hori da. Bai, gainera geroranik, bai fanaz ikustera eta holan, eta horregatik daukot, bai gero egon zian formula berritu intzabien, gaur egun ez da egiten pena bada, Gero historikoa ingauen bebai, hori partartu neban, oso politxe zen. Hori da. Baina, bueno, orduan, gauzia da, zuek zingo ziela afaltzen, ni ninguen pasarela egiten, zen nio momentu horretan ineban modelo lanak. Bai. Eta kendu neban, sobrefalda izango sana, azkenian gainetik, soineko gainetik eramaten eban koladun... Tulesko lan volumenezko gona bat. Jarriko dugu argazkiak eta ikusten dauen handako, ikusteko ondo kamara grabatzen zebiena, zure, karo, zeurik planua eitzen, etzan konturatu zauela jantzizan gainen, da zu ezinela aurrera joen. Eta kortanaz, neu urduri zeuri begira, ez denen, zela urten bida boino ontatik, osea, eta super elegante, eta gero etzan inorren enterau. Osea, ni uste dut, zuetan enterau ginela, apurba jakin ja ensaioa. Eta kamaria. Eta kamaria hori da, baina, hori, pauso baten muneuen atzera, eta izen zan gure arteko ez dakit, anekdota oso graziosua, ez?
Eta akordokotena, akordoko nazela bizitza guztian. Bai, zein notzen nolan gesto arraroa moduan izaten. Bai. Gainean zaz, ine nolan gesto txoa moduan, begiratu nedan bera, eta bera olako batean konturatu izan atzera. Hori da. Bai, ze aurrera esatzera, eta pentsako zauen. Tipo, Bai. hau dau hemen posetan, kamara parian. Bai, egia da. Jo, oso polita izan zen. Eta egia da, esan leike hori izan zala hasiera, ez? Bai. Zure lehengoko lanak kanpora, begira, hola? Bai, holan, gaina lehiak eta kutsu horrekin eta desfilatzia eta aukeratzia hortarako eta bai izan zan neuretako oso potentia, ez? Nuria Sardakin egotia, dana, ez? Generalian apurtxo bat backstage hori ezautzia, ez? Bai. Gogoratzen az, esan duzunean Nuria Sarda bi gauza etorri burura. Lelena, arek esan zebana. Zenbat urte daukotzu? Galdetu nintzun. Bai, eta esan zotzun. Zenbat urte daukotzu? Ontxe gai bazara, hau, beraz izan, ikusten zelan zazen joskurak, dana. Gai bazara. Gainako urte bat, eraman neban. Hori da. Eta, klaro, Nuria Sardakin ez, azkenean Andres Sardakin lotura apurtxo bat, hori, basaukonez, eta bai, akortanaz berakin egoteko aukeri auki gauen, eta bai, itzorraik bai, neuretako bai izan ziren. Bai, esaten zauan, zuk edade honeaz, gai bazara iteko, hau, ez dutzen nahi, ezautu hemendik eta 40 urtetara ze izango zaren gai iteko, izugarria da, bai, bera zauen flipetan zauan. Eta gero gogoratzen az bigarrengo gauzia, jantzineban, bere pieza bat, zelako pixua zaukon. Andres Sarda, Sarda berez da, familiako firma da. Sarda firmak iten dauena da, lentzeria, iten da luxuzko lentzeria, benetan oso goxua da. Luxuzko ez daunai ezatia danik oso garestia, linea ezberdina dauzke gaina. Dauke linea ezberdinak eta benetan oso ni guztetan jate, jantzi izan dau gainera, Shakira, Madonna, Lady Gaga, jende asko, Beyoncé uste bai daukola jantzita, baina gauzia da, jantzineban pieza zan kristaleskua, ez? Zan kristaleskua zaukon izugarrizko pixua, eta zan dana gardena moduan, eta zan soineko antzeko bat iten zauen, eta oso polita. Eko pieza oso interesantiak. Bai, bai, gaina fantasiak... Teknikoki, fantasiatik asko edaten dau, bai. Bueno, eta derrepente moda akademia bat hor. Zerrek bultzatu zintxun moda akademia edo olako espazio edo txoko bat zabaltzera, Maia? Gauza asko, baina esango neuke enpresakin edo neure firmakin hasi aurretik egonitzen ez, azkenian kolaboratzen, joskintzakin zer ikusizia zeuken proiektu sozial baten, usteot han piztu jaten zerbait, ez? Bai. Eta gerora, eskaini zuztien, ekinekin, emun izan dut, udaletxetik, inguruko herrixetan, eskoitzan, leku ezberdinetan emundot ikastaldixak edo ikastaruak, eta gustora ibiltzen itzen saltza hortan. Osea, gustora goten itzen beti gentiakin, eta akordatzen az, egon zan, enpresakin hasi eta lokalera inaoneko saltua, ez? Lokal berrira mugiru nitzenekua, obrakin eta hasi nitzenian hor, naita ez aukeratu behar izan eban, ez? Danera ez nazi iristen, orduen itxin behar izan eban ikastaldixak, igual horre aukineban, momentu horreik, eta gontzien urtetxo batzuk, eta faltan botatzen eban. Nigo horatzen az, esaten zinula, Jose pena, tio, penakin itxin, bio, baina eskez nazeltzen, gogoretan az pila bat. Ze azkenien joskintzak dauken gauzetako bat da, pasatzen duzula ordu asko bakarrik, eta herrian. Bakarrik basauz, neure kasuen bakarrik egonaz. Hori da. Orduen, esaten dut, azkenien ikustenan bebai neure generazioan, ez? Adibidez ikusten duzu ez dauela
edo ez da egon, transmisio hori, nik amamak ikusi ditut, baina gure ama adibidez, gure amak ez hauen josten, osea... Bueno, oin bai. Hori da, hori da, amak jakin zabenean akademia martxan jarriko nebala, esan naben, bueno, neu horrelena, osea... Eta nik be ikasi dut zuri laguntzeko, ni jarri nintzen ikasten hemenetan, zuri laguntzeko, ze... Indozu nirekin ikastaldixak etxo. Bai, hori da, nik zurekin ikasten eman josten. Osea, holaxe, eske, hau inbida, eta... Bueno, zelan da, hola, nola. Garai baten, ez, ikasten zan, edo erakusten zan, eta basauen interes bat horrekiko, eta horregun zan generazio de xente, etzauienak hartu hori, ez? Orduen, neu privilegiotik ikusi dutela bi amamak josten, eta gero piztuin jaten, ez, gogo hori, usteot, neure inguruan hori arraru esan, ez, bintzet, eta gero pandemiak piztu intzauen berriro be, ez bakarre joskintza, azkenian eskulan edo apur bat, gaitasun eskuekin, edo, eta esan eban, uste dute dala momentu ideala bultatzeko, ez? Eta horregatik, uste dut, danak bultzatuta, bai, ez dauzelako igual gaur egun profesionalak, ez daulako transmisio hori, edo eten inzalako transmisio hori, ez, zela baitz. Eta, hainbat gaibe bai apur bat, gu norberak jakitia konpontzia apurtu jakun erropia bai, dauz hainbat arrazoi ez, bultzatu sustienak apur bat akademia martxan jartzera. Ni gogoratzen az, bideollamada, pandemian, ez? Bideollamadan, zure, osea, esan beharrian, kaixo atzaldeo, Maite, esan zuztesun. Hau seinale da bada. Maite, hau seinale bada. Maia, ze daukotzuen buruan. Hau seinale bada. Ostras, que de repente niretako izen zan, eskongai karteria beteta, osea, sorionez, beteta, agendia itxita, ezin ebala enkargu gehiago hartu, ez denaban, eta oin de repente ezin diz eskondu, osea, eta oin zein biot, ez da, eta etorre jaten burura, osea, agobio hau barik, zanaen, ostras, eski, igual daukoten proiektua hori hor de repente, hor, ez dakit, ez zara aspertzen, amai. Tin, ez, hor nauken buruen beti, eta jarri biharrian, jarri nintzen proiektua edo viabilidade proiektu bat lantzen. Oso ondo. Geldialdi horretan. Bai, oso ondo. Bai, gainera, ja basakigun zeintzuk ziren pausuak, osea, zerrin bidot, hau, eta azten zara, viabilidadeko azterketa hori itxen. Esan duzun gauza bat, ez, guztiz ados nau, eta nik beti nire formakuntzetan, estilista guzti berdina esaten ziet, ikasi behintzen minimoki josten gauzak, ze gaur egun sare sozialetan jartzen dau, esaten dutzue, estilista bat zara ez dakitu josten, jartzen duzu zinta batekin dana bai, baina hori da, momentu batian pasatzeko, nik daukot nire poltzan betik eramaten dut kit txiki bat jostekua. Eta jakin inbiozu jantziak pixkat estrukturalki zelan iten dien, edozein momentutan hartu behar baduzu pintza bat hartzeko ganoraz. Eta ez izorratzeko jantzia, askotan ez baduzu kontrolatzen lau nozino basiko, gaizki gabitz. Zuk uste dozu gaur egun zaila dala topatzia jostunak, dalako tradizionalki egondan ogibide bat eta galtzen da bielako, edo zuk uste dozu zaila dala gaur egungo formakuntzak ez dauelako ahalbideratzen jostun onak izatera. Hau da, lehengo diseinatzaileak edo zuzendaritza kreatibua firmetan sakixien josten patronatzen dana. Eta gaur egun gehiago edaten dabie artetik eta daukie beste ez dakite, kompetentzia batzuk oso landuak, baina ez die haintrebiak igual patroietan, josten, zuk uste duzu gaur egungo edukazioak, ze, klaro. Meloi ederra, Bai, ze, denborak morriztu indie, lehen zienak 4 urte oindie 2 urte, lehen gauza bat ikutzen zauena oin derrepente ikutzen ditu beste 1000 gauza eta aspektu biharrezkoak dienak, baina ikusten dut gehiago akademietan zuek iten dozuela izugarrizko lan ona, josten, erakusten, ze askotan jendia urtetzen da karreretatik, ez dakizena josi. Oso ilustrazio politak itxe ditu, baina ematen du sentsazioa... Gero hor lotzen dabe, bakoitzan, bakoitza izai mota jako nobetu, bai, ez? Bai.
edo nora gure dauen zuzendu bebai, ez? Baina egixe da, faltan gauzela, hori seguro, eta uste dute danok esango dugula, danok esaten dugun zerbait dala, ez? Zenbat tailerretan, ez? Da bizan jubilatzen jostun honak, eta ez dut jota oin relebua, nork hartuko ete dau, ez? Eta oso ondo kobratzen da, patroigintza, osea, kontrola bitzen baduzu, eske ni Madrilen ikusi dute, patroiak ondo kontrolatzen badituzu iten, ja jende patronista dabil jubilatzen. Eta 3.000 euro minimo dabiltz jasotzen hileko, Azkenean da bai esperientzia, ez? Nik uste dut, jentia ze pasatze jaku, karo, beharra daukozun momentuan, justun batentzako, pasatze jatzu bebai, behar dozula esperientzia dauko norbait, eta hori ez dau, osea, orduen bebai, aukeria mun behar dela jente gaztiai, egia formakuntzaldetik, bueno, bastakiz zela esan, baina ez lehituta dauena, edo azkenian dauena, bueno, eskola ofizialetan, da arlo hain zabala, eta arlo bat usteot esperientzia eskatzen dauena, naizta hain bi urteko koimaiako gradu bat edo dana dalakoa, obviamente bi urtetan ez duzu ikasten josten, ez duzu ikasten patroigintza, osea, bizitza bateko esperientzia bat azkenean. Ni gaur egun ondikon ikasten dut, eta gainera aldatzen doie bebai industria, osea, oial aldetik aldatzen doia. Orduan, dan aldatzen doian einien, usteot bebai formakuntza aldetik bez, egokitu beharko zala, eskuz jostia, ez, bebai geixau impulsau adibidez, ni akordatzen az gure gara izan ikasi gauenian, guk 4 urte egin gauen, eta eskatu gauen, mesedez, eskuzko, osea, eskuz bordatzia, eskuz jostia, monografiko txikiak, ez? Behintzet, azkenian hori botatzen gauen faltan, ze ikusten gauen garai hartan, nabiltzaten, oin gaur egun egia da, ez nahuela, ez dakitzetela zer dauen zehazki, baina oso industrialki ezitzen gintxusten, eta uste dut, ni fanitzen eskolara, bape industrialki, oza, etxekuakin, ez? Eta neuretako kristontxokia izen zan. Zenik ikusten hauen, arixak pasetan, beste modu baten markatzen, ez? Hori, bi amamak beste prozesu baten itzen zauen, eurak ikasitxakua, eta eskola hortan erakusten zana, ez zaukon zer ikusirik. Osa, neuretako, eta oin josi biozu, arixa pasau barik, eta nik komuk arixa pasau barik. Ja, hilban hau, ez? Eta alfilerrak daz debekatuta, eta, a ber, osea, eta karo, oso industrialki, baina gero egia da, bai, joan azela beste modu baten ikasten, ez? Edo beste bide bat topatzen, eta beste profesional batzuk topatzen, bai, ez? Azkenian, usteot, eskola bakoitzak itzen dagoela sekulako lana, eta daukola bere zaugarrixak, eta gero beste profesional batzuk beste gauza batzuk emototzuela, orduan, bueno, uste dut danakin fanzeikela puzle on bat eitzen, baina 2 urtetako gauzie ez da. Orduen... Baina jostuna gainera eskestaz. Ez, jendiak ez da nahi, bai. Baina nik uste dut bai, gaur egun pasatzen dela ofizio askokin, ez? Bai. Osea, eskuzko ofizioak gerozta... Gogoratzen zale guarnizionerua, guko lan deitzen dugu, guarnizionero, ez? Olan esaten da. Lehen, ezakite, igual zapateruak, ez? Itzen da bien gauza asko die, baina da gehiago ojetiak eta jartzen dituztenak, errematxiak, narrua lantzen dituztenak, hori, euren guarnizio guztiak jartzen. Akordeko zare Donostikoak. Donostira jaten. Akorde zare. Bai, eta jazta. Eta eura jubilauzen da, listo. Bai. Eta ja gaur egun, Maia Hansenek berdina esan zosten. Maia Hansenek zaukon izugarrizko arazua, guarnizioneruak zabitzien jubilatzen, baina eske gainera, makineria eta bera zabilen ja erosten, eta hartzen... Ikasten, azkenien, hori da, nondik eske bestela ezaukon bideik, bai, hori da. Eta zeintzu dia Maia Albesen referentiak? Zeinek inspiratzen zaitu, zein da zuretako diseinatzaile holan referente bat, edo firmaren bat, edo...
Enaz oso originala izango ontan. Ez dugu zuzetan izan behar. Enaz ape originala izango, gero igual konturatu barik aukiko, eta aukiko eta referente gehixau, baina neuretako beti da inspirazio iturri bat Valenciaga. Azkenian, Cristobal Valenciaga museora fatian neuretako da vitamina. Vitamina, baina bai. Gero egisa dabe bai museo ezberdinak dauzela, jantzien zentroa dugu bai, errenterin, eta hor egoten di pieza batzuk impresionantiak, osea, askotan izenik ez daukienak, ez? Eta da pasada bat zelan dauzen inda. Orduan, neuretako inspirazio bezala, hori, joatia bertara museora ikustia, piezak zelan da zen eraikita zeo ial erabila dauen, teknikak apur bat, ez, buruai emon, uste dut hori erreferentzia ederra dala. Bai, gainera ni uste dut, zuk daukotzu gauza bat, ikusten dozu oial bat eta badakitzu ze jantzien. Hori, bai, zuk ikusiten dozu, ikusten dozu lan, eta da, izten dozu begiak eta ja, daukotzu zerbait, bai. Ni askotan ikusi zaut hori iten, eta bai, ni uste dut, ez dakite, off fashion eran, ez dakit klabe horretan hitz egiten, Off fashion gakoan hitz egitea mundua sormen proposamen bihur daitekeen zerbait balitz bezala irakurtzea da. Arauez arago begiratzen da. Besteek arrunta ikusten duten tokian berezitasuna aurkitzea eta gidoitik ateratzen den horretan edertasuna, mezua eta nortasuna antzematea pasarela nagusitik kanpo desfilatzen duen horretan. Oial batek ez badotu holan inspiratzen, zerrek inspiratzen dutzu? Askotan zube bai argazki erakusketak edo esportizioak faten zaikustea. Esango neuke, igual arte testillakin zer ikusisa ez daukien arte modalidadiak. Izan leikela eskultura, izan leikela pintura, izan leikela mapina, osea, proiekzioak uste dut horrek elikatzen gaitzuela, eta baitxa igual irakurtziak, askotan oso novela beltzalienaz, egia da, aukiotela tarte bat ezin izan dutela irakurri dexente, hori, umiaukina benetik, eta bigarrenak inbidien, ez dakit, baina... Baiz, hemen gaur irugaz. Hori da. Baina hori azkenien nahita ez, uste dut, elikatzen garela leku ezberdinetatik, eta oin, behitxu adibide bat karriko toin, tontokiri baten muten da, baina umiakin bebai aldatu jaten ez bizitza da, dexente, domekane onginen gure zirkuan, eta pentsau jaten marabillosua. Osea, zan hauen, eski honek be, ze urten itzen handi kreston txutiakin. Iguela oin ez daukot aukeria inbeste erakusketetara edo, bueno, bale nauken beste agenda bat, ez? Eta honek belikatzen, hau, orduan beste modu baten, baina bai. Bai, zerie, beste oial batzuk, beste dizdira bat, ez? Beste kolore batzuk. Bai. Zezu bebakitzu, eukidugu proiektuak elkarlanien dantza vertikaleko arrobi taldiakin, eta jo, osea, hori, danak elikatzen gaitxu, orduan, uste dut aberezgarrixa dela. Oso, guztizadoz. Eta eukiko bazinun 2026ko joerak aukeratzeko botere hori? Zein izango litzake Amaia Alvesendako joera bat, holan? Bueno, a ber, supakitzu ez nazela oso tendentzia, jarraitzen dut, gustatzen jatelako ikustia eta abar, baina ez dut jarraitzen... Ez ara friki bat, ez. Ez gara, ez zeu ez neu, ez horri iguala. Ez gara horre biltzen, baina uste dut gaur egun dauena estrukturekin, soineko estrukturauak, gero bai dago hor puntu bat romantikoa, de repente transparentziak tal, osea, oso imposik nau. Bai, ez? Bai, horrekin benetan gozatzen abil ikusten. Bai, ze estilo hori zuk asko jorratu dozu. Osea, sartu dozu, zu izan zara pertsona bat, bai, sartu dozula transparentziak sartu bidienian, bai doia zurekin, bai. Zure rollo horrekin oso posik nau, orduan ez jaten guztauko ukitzia boteria, baina... Mandua ukitzia askotan ez da ona. Ez jaten guztauko, baina posik nau ikusten abienakin, gauza batzukin, baina generalian hori estruktura eta lantze horreikin oialekin eta egisa esan posik eta gozatzen nabil ikusten abienakin. Gauza bate, ni asko gustetan jati iten dana, eta da
nahazten di asko eun oso ezberdinak, Bai. eta Eta teknikoki da super zaila. Bai. Zu ja ikusten dozu hori zelan josi, ez? Esaten dozu, oial batek asko dantzaitzen daue, makinaz pixan, Hau zelain daue. eta bestia hori da. Hau zelain daue, bai. Pasada bat. Asko hasi die egiten termikoki joskurak. Horregatik, ze bestela mobilu iten di asko. Claro. Bai. Eta zure ustez diseinatzaile baten lana baloratzen da hemen Euskal Herrian? Esango nuke baietz. Gaur egun zorionez bai. Bueno, neuk ez dut auki sentsazioa ez duztiela balora, orduen, jo, bestela akabo. Zen nahiko gogorra da aurrera itxia, eta ez, eguneroko borrokoa dala, eta jo, etortia norbait, eta ez baloretia, oso gogorra izango zen. Bai. Orduan uste dut leku honien gauzela, bai. Eta kreston profesionala dauzkeula etxian, tio. Da pasada bat. Orduen, esango neuke baietz. Nik be esango neuke baietz, Egon alda esperientziaren bat edo beste ez, esan aldotzuna, jo, neuri hau pasau jato bestia, baina nik uste dut baietz baloratzen gaitxuela, eta... Eta hemendik kanpo? Jo, nun baina. Petzetan dut... Claro, ofizio aldetik, ez? Bai. Ez dut asko bidaiatu nire bizitzan, baina kanpona hona zenian eta elkarbanatu izan dutenian ofizioa, ez? Da, jostuna naz eta diseinatzen dut, eta nire tailer txikina dauk eta kontatzen dozu porro zure historia, eta jo, oso politxa da ikustia, beste herrialde baten, ez? Zelako ikuspuntu edo bizipen ezberdin euki aldauien. Bai. Hori oso aberazgarria da. Bai. Osea... Bai. Nik uste baietz, bai baloratzen dala. Zer esango zinuke, zer esango zotzezun, bai? 18 urteko Amaia Albesei. Bufa! Hasi berrietan. Gauza asko. Bai. Bat bakarra ez neuke jakingo esaten, baina... Básicamente ánimo. Bai. Jo, eske oso pazientzia sartu gauzea. Bai, hola, tal cual. Egisa da oso gaztasen itzela. Bai, bizitza osua daro jezu. Eta garai oso txar baten. 2008. Oso gogorra izen zan. 2009. Hor, bai, amarrien alta, hori da. Autonomo bezala, eta akordatzen az, alta emutera joan itzanean autonomotara, Ibarrera joan itzala amakin, bai. Alta emun sustan emakumiak, pero ¿estás segura de lo que estás haciendo? Ja, jendean sabien. Gazteleraz esangot ze holan esan susten. Bai. Osea, gazteleraz urte jate hola esan ustelako. Oin ez dauz diru laguntzak esate susten. Ja. Oine kuota osua pagau bioso, zieratik eta ni, bale. Urten itzen handik, holako bajoi bateaz, zaten ala, igual, momentu urtako Amaia izango notzagan, aurrera. Bai. Osea, dauketzu sekulako ekipua etxien. Bai. Así de claro. Osea, dauketzu aiztaba ator takataka, gurasuak bebai, bikotia hor dauketzu, osea... Eta lagunak bebai, Lagunak bebai... Dana, eta gero zeuke eraman dozu orduan azkenean... Eta uste hori izango notzela animo, baietz, osea, aurrera. Eta, ez dakit, eske... Gauza gehiago, baina... Eta ziko zan pertsona bati, hau da, akademiara, faten da gutxe zure gana pertsona gazte bat, eta zaten dago, Amaia, nik nahi dut zu modukua izan, ez? Ze izango tzen? Jo, baina, ostras, hori piropo ederra izango zen, Eta erantzukizun bat, krestona, sekulako pixua, baina zorionez pasau izan jat, eta etorri izan diez, eta ukizan dut, jente gaztiakin edo zen, bizitza aldaketa bat erabaki dauen jenteakin bebai, berbaitzeko aukeria, eta eskatu duztie laguntza, eta uste dut, enazela inorra holkatzeko, baina egia da, esperentziatik esan aldozula, esa purba de jo, lasai hartu, baina, hori, poliki, ez da, uste dut bizigarela garai baten, edo, sentzazio hori eukitzen dut askotan, konpresio, olako elkarrezketetan, bizigare garai baten gure dugula dana eta gure dugula dana atzorako isa, eta azten garenean pentsetan dugu dana ondo joan bihar dela, eta ez. Osea, azten zara
eta gauzak saia diez, etorten di arazoak, eta horri nahi aurren bijako, eta uste dut importantia dela konstientizatia horrena, ze daukogu hor frakasuakin edo porrotitzeko beldurrakin gatazka importante bat. Bai, jendiai frustrazioa bideratziak kosta jako. Nik egia esaten badutzut, hankasartziak egoten badie, ondo zabizitzen gauzak. Ze gure amamak esatezaren moduan jugando y perdiendo se va aprendiendo, Holanda. Osea, jotzen zarenean, eta guri aitak askotan esan duzku, jotzen zarenean holan, konturatzen zara, hau ez da holan, hau ez da inbiar holan, eta geratu itxakatzu grabaut eta ikasi iten dozu. Bai. Eta gaizkiten dien gauzetatik asko ikasten da, eta izan beharrian oztopo bat izan bida, aukera bat, edo aldatzeko, behitu pandemia, lagazotzun, zaukotzun karterosua beteta, ezin atera, eta esan zinun, baina hartu biot momentu hau dala perfektua, akademia daukoten pentsatzen abien proiektua, inbiarrian hemendik 10 urtetara ingotoin, eta jazta. Hori da. Eta ni zurekin bat nator. Baina asko ikusten dute, ikasliekin bebai, askotan, hori, lehenguan ez da urtetzen. Eta ez da importan, neuri bezgat urteten lehenguan, ez azkenian joskintza, askotan da geixau, josten duguna baino, soltatzia, osea. Bai. Eta da, probatzia eta berrero itxia, eta ikustia ondo geratu dan edo ez, eta ikastia denpora danian, orduan, oina ziko zan horbaitxeru izango notzan, lasai hartzeko, eta ikasteko, eta ez aukitzeko beldurrik, hankia sartzeko edo porrotitzeko, osea, dan ondo dauela. Bai. Galdera bat, saio guztietan, luzatzen duguna. Txartelen banaketa. Txartel gorria, zeini, zerri, ze jokamolde, ze dana. Eta txartel berdia eta gorria, ez? Bai. Hori, moda industrian. Leleuko aldiz entzune banian podcasta ekaitzekin eta galderia entzune banian neure bururakarren eban desenan, ostras, zenbat gauza, zenbat jokamolde, zenbat txartel gorri daukogun, eta zenbat berde bebai, zorionez. Bai. Baina leleuko gauzia etorre jatena izen zan, eta bain bebai, moda munduan, moda industrian, zelan ikusi zen beti kompetibidade hori, bata bestiana, tal, beti somatu izen da hori, eta uste dut aldatzen joan behar dela, edo aldatzen doianan, zutxua edo hartu dutzat behintzet, uste dut horrei txartelgorri bat emongo notzala ez, kompetitibidade horreri, eta berdia emongo notzan, hori gurartian laguntzia, behar badot, momenturen baten, faltajat, hori bordatzia, edo plisatzia, edo behar dut taierren bat, nonbaitera pieza bat bialtzia, edo tintorerixaren bat, edo zein gauza, gurartian laguntzeko gaitasun hori uste dut oso importantia dela. Eta basikoa, Danian. Edo nabil oial bat topatzen, edo nabil zerbait gure arteko laguntasun hori uste dut oso importantia dela. Amaia, motz-motzian erantzutekoak eratosoin, bale? Nik emango dut aukera pare bat, eta zuk, zurekin gehien doian aukeretakoa hartu, bai? Minimalismoa edo maximalismoa? Ostras, minimalismoa zango neuke, baina batzutan maxi ez da utxartu, urteteko kasillatik. Más es más, ez? Batzutan, oso gutxitan, neure kasuen. Lino eta zeta bezalako eun naturalak edo tekniku hauak? Eun naturalak, bai. Biez mozketa edo egitura estrukturatuak? Ez dakit aukeratzen hor, bixak esango neuke. Ez que biez erara, eta gero strukturak behasko gustatzen jat, orduan, bixak, horrezen dut aukeratu. Osondo. Eskontza egunean, korseteria edo komodidade absolutua? Komodidadia. Punk estetika edo skate kutsua? Jolin. Bixak, ezin dut, bat aukeratu. A ber, ezke bixan nahaztuta, bai. Bat eta bat. Bai. Rebajetarako erosketetan, kapsula armarioko faltantia edo pieza ikoniko bat?
uste dut erosi bidala behar dana. Bai, hori izango neuke. Bai, eta dana ukitzen badozu, nire kasuan dela holan, daukotzun kapritxua, eta jazta. Baina, bai. Hori asko jota, baina bai, erosi behar da falta dana, eta puntu. Bai. Briefing zorrotzak edo sormen askatasuna? Segun zelanetarako, baina nahiago dut askatasuna. Gaur ez atoz, baina, bueno, zapatillak edo botak? Gaur sandalekin nire bizitza azken aldixan deportibak, bai. Zapatillak. Bai. Jantzi batekin kopiatua izatia edo ez ulertua izatia? Zen aixo dozu? Hau dala, Hor dilema galanta, Jo, eske kopixetan botzue hore bada, bai. Nik holan ikusten dut. Ez no sustras. Baina, kopixo egiten motzue eta txakur txikiak bestiak eraman orduan amorru moten dau. Hori egia da bebai, baina bai, nik bebai ikusten dut kopia egiten mazaitu guzte, gauza kondo zabitzela egiten. Eta ez ulertu izetia, ostras, bebai... Bai, askotan pasetan da, jendiai. Ez dakit. Ulertu dabe, bai, baina bueno. Igual pasa dizen jat batean baten erakusketa bate landu dugunean ero... Bai. Eta igual nahi nauen zerbait esan, eta igual ez da ulertu, baina bueno, ez da importa. Osea... Bai, niretako moda gainera da espresio modu bat, eta lenguaia eta percepzioa... Eta gero ja bakoitzak, ja. Hori da, percepzioa gero oso, bai. Makillajean, begi markauak edo Espainiak kolorez? Espainiak. Marradun estampatua edo animal print? Ez dut erantzun behar gaur. Bueno, entzuten da bien handako igual, bai, marraduna gaur. Baina animal printa bebai asko gustatzen jat. Baina normalian gehiago noia marretara. Bai. Prakak edo gona? Prakak. Gaur ez nau prakakin, baina bai. Bai, igual orduan aldixakin eroso sentiduko zara soineko elastikoekin eta holan, baina nik zube bai betik ikusten zaute prakekin, bai. Beltza beti edo kolore? Beltza. Eta John Galliano edo Alexander McQueen? Alexander McQueen. Saioan betik botatzen dugun beste bat da gomendioa. Bai, gomendatzen dugu kontu bat, liburu bat edo danadalakua. Eta gaurkoan, pentsau jatoso politia ekartzia kontu bat Instagramekua, berez kontu hau da oialen denda bateko kontua. Eta segatik gomendatzen dut, esaten dituzte eta asaltzen dituzte oso ondo oialak eta eunak. Eta uste dela oso garrantzitsua eta norbait egoten bada ikasten josten edo dabiela planteatzen diseinatzailea izan bai edo ez, kontu horretara jutia dela Rivers y Casals, gu egondagaz Madrileko dendan, berez Euskal Herrikoa bazara daukotzu Bilbon Rafael Matias, berez badaz eta gero denda txikitsuak eta hori da, hemen txebe bai Bergaran hause, Teleetxe, hori da. Amales itxin bidaue, baina bueno. Bai, hori entzunean bestian. Inguruan be denda txikitsuak badauz, osea, herrixen eta holan mertzeixan batzuk eta badauz. Babitu. Eta, ikasle asko be Gasteizera joaten daue, hemen atxabaltan be bai dauku Lara. Bai. Badauz. Eta gero gaur egun be bai hemen Euskal Herri mailan deixentek itxen da belan Instagrametik eskaerak hartzen eta han eta hemen ikasliak oso ialpolitxago topatzea dituzte eta... Bai, Dunixek be bai dauko. Hori da, Dunixe. Bai, eta egia esaten modutzut, bai, kilometro zeruan erosteko aukera dauko pila bat. Oin, ikasteko egunetatik kontu honetan bai adierazten daue historikoki zelan izan dan, izenan hundi datorren, ze jozi zeike horreaz, orduan. Bai, oso kuriosua da. Oso gomendagarritxa dela. Eta amaitzen fateko, beste gauza bat betik egiten dugula, saio guztietan da, modan historiak edo modan industriak emanduzkun esaldi bat ekarri gurera. Eta gaurkoan ekarri dut, azedin alaian esaldi bat,
Eta segatik, ze uste dut azedin alaia, dala, bueno, izan zala diseinatzaile bat, bera Tunisiarra zan, eta naiz eta bere lan gehiena, bueno, eta arrakasta gehiena, jaso Parisaldian, Parisen, 20. mendeko diseinatzaile bat da, pentsetan dala pertsona bat, Balenciagakin eta batera, bere momentuan, hartu zauen, oi hartzuna, zesan, modista ona, patroiak oso ondo iten zitun, zaukon ikuspuntu bat, eta hor konektatzen dut zurekin, siluetak eta emakumian gorputza lantzen zauan oso modu garaikidian. Eta ni uste dut hor konektatzen zariela bisok, ze daukotzue hori detaileekiko zentzu bat oso berezia. Eta arek ekarri zauan, bueno, arek izan dako esaldi bat ekarri doz, uste dut oso ondo datorrela. Nik arropa egiten dut, emakumeek moda egiten dute. Eta uste dut dala esaldi bat oso polita eta niretako oso esan nahi potentzia dukona. Bai, azkenian norberak emute dutza bizitza bai, ez? Azkenian gu sortzaile moruen gauz, baina jasten dauenak emuten dutza zentzua azkenian, ez? Eta azkenian dana da. Orduen, bai, oso esaldi politxa bai. Eta bueno, ja bukatzen fateko, gure gonbidatu guztiei eskatzen dugu zerbait ekartzeko, eratzen gabitzen moodboard kolektibo hori, fateko elikatzen. Azkenean nahi duguna da, hemen sortzen dien elkarrizketa guztietatik, itxia panel bizual bat, bizualki jasotzeko, gure industriak lagatzen duzkun, elkarrizketen estampa hori, ez? Ekarri dut, neuretako, eta zeuretako, oso berezixak diezen oial zatitxo batzuk, ze, oine lotuko zuzerdan. Hala! Ikusi dote daia badakit. Hori artilia. Eta, hemen tul bordatu bat. Eta makrame bat. Eta hau erabili gauen zure soinekuan, zure eskontza soinekuan, neuretako izen zela sekulako erronkia, ze egixe da, bezeruekin eta, esan duten alen, sortzen duzu harreman oso berezia eta azkenean eurekin itzen dozu lan, baina zeurekin ondikon berezia hau esan. Claro. Eta badauket hau, gordeta, eta horretaltxo batzu gordeta, eta gainera aurten, 10. urte hurrena izen dala. Jarren eban bebai eskaparatian. Aurten itzen dugu, ez? Aurten itzen da. Karo. 10. urte. Eta abenduan. Egia da. Eta hori. Da, izugarrizko polite. Orduan, neuretako oso berezixa izen zan. Otanietako. Teknikoki, pertsonalki, eta horretik ekarri dut hau. Aize ondo. Jarriko dugu panela. Goiz jartzera. Amai, fan jartzen, nidosun, emate dutzut 3. Hemen bertan. Azkenian. Bata bestean baitu? Ez, ustakit. Danak batera joan ziren, eta enguan danak batera. Gogoratzen, gainera, teknikia oso, zuk esan zinun, hau zaila daitia, eta esan dut, hori. Hola landin gozu, ze badakit beste batekin. Asko ikasi neban. Oso ondo, eskerrik asko Amaia. Zeuri, mi esker, placer bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360.